A Carmelo Leizaola, claro, conocí muchísimo. Carmelo Leizaola estuvo trabajando en la fábrica. Este era químico y tenía un hermano, Ignacio, que también era químico también, y era el jefe de la fábrica de Guturribali. Bueno, ni Estepan Aldamizitxebarria Leizaola naiz, Karakasen jaio nintzen, Euskaldun asko gerra garaian alde ginez gerratu zen bezala, ondoren gu jaio ginen munduko leku askotan, eta nire tokatu zitzaidan Karakasen nire anai arreba batzurekin batera, nire gurasoak han ezagutu zirelako gerra ostean. Bueno, ni onditz Leizaola naiz, onditz de Leizaola nire kasuan, 1975koa naiz, eta nire gurasoak dira Itziar Leizaola Loidi eta Carmel Leizaola Eskubi. Nik euskaraz hemen bizizan denbora askoan Leizaola, goretzean. Leizaola ungoa ez bestia, anaia. Rio Janeiro nik izan. Baina guretzean urte asko zan ostatuz. Ostatuz ara fabrikara etor zen, eta edukazioa lekaro zen. Egon zan, kolegioa, Don Carmelo, Leizaola. Da, etorri zen fabrikara. Da, Arik Freilek, berbai gure osabian hori abadiana. Da, arek ezauen, lokunian hemen, bakarrik hemen, egon zan. Da, arek, ezakizu, aregaz holan bez erderaz, euskaraz da, beti, begun guztietan, orpazioen, arantza eta onantza, erresari errezeu. Gauza kurioso da, bere etxean, Galdakon bizi izan zen Carmelo Leizaola, orduko dinamitan ingeniero zala, eta oso euskaltzale zan. Zakarias eta Kandidaren semeak, bizirik iraunzutenak 5 izan ziren, zaharrena Enrique, bigarrena Jesus Maria Leizaola, lehendakari izan zena, hirugarren nire aitona, Ricardo Leizaola, laugarren Carmelo Leizaola, eta 5. Ignacio Leizaola. Hain zuzen ere, zarrenak lekaro zen ikasi zuten bezala, nire aitonak ez zuen ikasi amarekin geratu zelako, alargundu zenean, beraita hiltzenean, oso gazterik, eta libreria batzukaten Donostin, beraz hor geratu zen lanean nire aitona, eta bi txikiek ikasi egin zuten kimika, beste beste, eta gainera Carmel Leizaolak farmazia eta medikuntza ikasi zituen, beraz badirudi buruz oso azkarra zela, eta Ignacio Alemanian ikasi zuen kimika. Biek lan egin zuten Galdakaoko dinamita fabrikan. Orduan, beraren bidez, nik uste dut zaletasuna eta kontzientzia gehiago sartu zitzaiola Monikari. Eta euskararen adizkien elkartearen bitartez, euskarazko klaseak ematen zituen, batxokien eta ez dakizien eta bestean, eta nik uste dut hor, topatu liteke Monikaren euskararen aldeko zaletasun hori edo. Eta gero gainera euskararekiko edo euskal kulturarekiko zaletasun handia. Eta abertzaletasuna, nik uste dute Sabino Aranaren irakatsi ekin nolabait eta orduko giroarekin oso gazterik egin zutela bat. Nire aitit eta mamaren etxetik oso hurbil, Eskubi Jakuria familia bizi izan. Aita Eulogio, ama Josefa, semea Jose Luis eta Maria Jesus alaba Kutuna. Han Galdakaon bizi ziranean, aitona Carmel jada apopilo zegoen etxetik lantegirako bidean, beraien Jakuriatarren etxeko alde batetik pasatzen zen gutxien ez da mama ikusten zuen balkoian, eta mamak aitona. Eta antolatu ziren nolabait, elkarri ikusteko edo bat egiteko, eta momenturen batean, birraitonak, Eulogiok, hau da, mamaren aitak, galdetu zion amamari, Maria Jesus, eta nor da, alkandora irekita dabilen mutilori, edo gazteleraz. ¿Quién es ese joven que se pasea con la pechera toda al aire? Anekdota parregarritxo bat, beraien
pues, maite mintze prozesu horretan, eta birraitonaren zaintza lanetan. Gaur kontatu nahi dutzu egun, maitasun historia hau, hemen zehazten da. Gaina, zentzu horretan bitu zein interesgarria dan, Galdakoko ikasle horiek eta Gregorio Arrienek atara dute Leizaolatar Karmel Eusko Ikastola 1934-37. Hain zuzen ere, urte hauetan, Monika egon zen Galdakoko ikastolan lan egiten andereño gizan. Nik uste, Leizaolatarrek garbi zeukatena zen, Euskotarren aberria dela, hori balako axioma bat garbi zeukatena, eta euskerarekiko alako maitasun eta aldekotasun bat oso garbi zeukaten, eta hori ikusi besterik ez dago, esateterako Karmel Leizaolak kimiko eta mediku eta izanik, Galdakao batean ikastola sortzeko ahalegin horretan nola sartu zuen bere burua, beraz horrek esan nahi du, bazeukatela alako ilusio eta ezagite, benetan sinesten zituzten gauza batzuk, horrelako gauzak, horrelako proiektuak martxan jarri ahal izateko, horretarako indar berezi bat behartzen. Ahora ya te digo, era jefe de laboratorio de la fábrica, pero le llamaron porque tenía mucha fama como químico y se fue a Brasil. Y en Brasil montó una fábrica para una empresa, no sé qué empresa, porque su hermano era el jefe de Guturribay. Y Genaro dependía directamente del jefe de Guturribay, como era el recadista. Pedagogikoki ere formatu izan. Gutakigula, Eusko Ikaskuntzako 1936ko ikastaroetara joan izan zen Donostire. Eusko Ikaskuntzako antolatzen zituen ikastaro horietara. Eta han harrapatu zuen gerrak. Karmele, eta zelan hasten da gure Monika ikastolari antolatzen edo? Nondik? Bueno, hain zuzen ere, Karmelo eta herrian zeuden beste euskaltzale batzuek, akorduen erabakitzen dute Galdakon Eusko Ikastola bat sortzea. Eta orduan, horren inguruan, mobilu iten da, diru laguntzeak eskatzen dira herri mailan, sosketaren bidez, dirua batzen eta bar, eta orduan hori dela eta antolatzen da. La